Guaino eta Iraide gara eta silikatoi buruzko artikulua idatzi dugu. Eta nik uste dut esperientzia interesgarria izan dela, ba, guri informazioa bilatzen eta gauza gehiago ikasten lagun dugu. Eta ez zegoen informazio nahikoa eta ba, bilatu dugu webgune desberdinetan eta ikasi dugu nola jarri behar diren referentziak eta nolako gauza. Oh,